bidali dizkidazun guztiak daude. Erlatibozkoa, erreferentedun deklinatua. Kaixo, zer modu zaude? Gaurkoan, errezeta bat prestatzeko urratsen berri emango duzu. Patata frigituak egiteko, patatak zuritu behar dituzu eta moztu. Ondoren, zuritu eta moztu dituzun patatak garbitu. Jarraitzeko, garbitu dituzun patata frigitu eta gatza bota. On egin! Bideo honetan, Mikelek gaurko goraberak kontatuko dizkio amari. Hor dituzu osagaiak? Bai, zerrendan bidali dizkidazun guztiak daude. Ados, lehenbiziko urratsa, piper berdea eta tipula moztu. Puska handitan edo txikitan? Zuri zer gustatzen zaizkizu, puska handiak edo txikiak? Erlatibozko perpausa nola osatu ikusiko dugu jarraian. Bi perpaus ditugu. Azenarioak ebaki dituzu eta azenarioak egosiko dituzu. Ebaki ondoren zer? Bada egosi, hortaz aditz nagusia egosi izango da. Zer egosiko dituzu? Azenarioak nor kasuan. Hau izango dugu. Ebaki dituzun azenarioak egosiko dituzu. Beste adibide bat. Piperrak eta tipula erre dituzu. Piperrei eta tipulari olioa botako diezu. Olioa bota zeri? Bada piperrei eta tipulari. Hortaz, honela deklinatuko dugu. Erre dituzun piperrei eta tipulari olioa botako diezu. Kontuan izan, erlatibozko perpausaren ondorengo izenak edozein kasu marka hartzen du. Esanaiari erreparatu beharko diogu ze kasu marka dagokion erabakitzeko. Adibidez, non kasuan, ondoan duzun ontzian nahastuko dituzu osagaiak. Nora kasuan, mahaian utzi duzun lapikora botako duzu guztia. Erabaki ze kasu marka behar duten. Hemen lehenengoa. Erre dituzun piperrei eta tipulari olioa botako diezu. Bigarrena. Ondoan duzun ontzian nahastuko dituzu osagaiak. Hirugarrena. Ebaki dituzun azenarioak egosiko dituzu. Eta amaitzeko, mahaian utzi duzun lapikora botako duzu guztia, ala mahaian utzi duzun lapikoak botako duzu guztia. Mahaian utzi duzun lapikora botako duzu guztia. Erlatiboaren atzean dagoen izena deklinatzen. Kontuan izan, erlatiboaren parte den izena deklinatu egiten da. Oso ondo ari zara, segi horrela.